Youth taldea, Iruñako 3 lagunek osatzen dute. Eta haien musikan 80ko fuzz gitarren soinuak berpizten dira. Beste talde askoren antzera, baina beti nortasun propioarekin. Haien doinuetan melodiak dira nagusi. Eta hitzetan eguneroko bizitzako pasarteak, bigarren erabezaroaren gorabeherak, tabakoke artean galtzen diren pentsamenduak eta egunerokotasunaren gazikozoak islatzen dira. Energiaz eta nostalgia ukitu batez, Youthek entzulea bere unibertso sonoroan murgiltzera gonbidatzen du. Taldea noiz sortu zen eta zer helbururekin sortu zen ezagutzen ez zaituzten entzat? Elkartzen hasi ginen 2021ko bukaeran, eta helburutzat musika egiteko asmoarekin, eta 3 lagun gara, kuadrillatik ezagutzen gara, eta helburu gisa hori denbora pasa eta musika pixka bat egiteko helburuarekin. Hori da. Errango zenukete pandemiak ekarri dizuela taldea sortzeko nahia, musika egiteko nahi hori etxean sartua zineten momentu horietan? Justu denbora horretan sortu zen, pandemiaren amaieran, eta ez dakit hori zer ikusirik izango duen, baina askatasun berri hori disfrutatzeko, ez dakit, urarekin. Ginen hori argiago, baina ez dakit zer esan nioen. Erraten izun, ea taldea, erranduzue, 2021an sortu zela, 2020an okerrezanago pandemian
sartu ginen, etxean ginen, justo taldea hurrengo urtean sortu zen, ea etxean egote horrek ekarri zizuen taldea sortzeko nahi hori, edo zerbait egiteko nahi hori, ez dakit hor zinetenean sortu zen, pues, nik hau badekit egiten, egin nahi dut, musika egin nahi dut, ez dakit. Izan daiteke bai. Kontzienteki ez dut uste, baina lau. Bai, nik uste garai hortan sortu zela Hughes, hasiera batean, guk badugu esperientzia pixkat eta eskarmentu pixkat musikaren munduan, igual beste alor batzuetan edo beste proiektu batzuekin. Eta, pixkat sortzen da igual Julen eta ni, Markele, hasten garelako beste instrumentu berri bat jotzen, ez? Momentu hortan hasi nintzen gitarra ikasten, klaseak ematen, eta bar, eta nahi genuen pixkat esperimentatu horrekin, eta gertuko lagun minak garen ez, badariako lagunak, guazen horri gaitzak hartuta, guazen talde bat egitera, ez? Eta, momentu hortan ere hasi zien Iruñan talde potente asko sortzen, eta mugimendua pixkat ez, ezakitatxe errezaterako, nintzako haien, usatzen dira, haien EPA izan zen, oso inspiragarria ez, Hughes sortzerako orduan, baita ere, Chill Mafiaren oihartzunak eta beste mugimendu horrek guztiak ez, animatu gintu nik uste ere taldea sortzera, nolabait. Errabetzela, taldeak badauka ibilbide bat, azkenan ez da urte bateko talde bat. Nola baloratzen duzue taldea hasi zenetik egindako bidea, urte hauetan zehar ze ibilbide izan duzu edo, eta nola baloratzen duzuen egindako ibilbide hori? Hasi ginen, guk ekoizten, grabaketak. Musika abestiak guk ekoiztuek dira, betianek, ez daukagu bertsiorik, orain arte, eta ez du asmorik behintzat. Eta, gure lehendabiziko bi EPak guk ekoiztu genituen, guztiz, grabaketa, soinu, nasketa eta hori guztia. Eta azken lan hau, azken lan luzea, saltu hori egin dugu profesionalki egiteko grabaketa eta soinu mezkla eta masterizazio guztia. Fizikon atera dugun lehendabizikoa da. Eta nik uste, progresio hori somatzen dela. Gure kabuz eginda, eta pausu bat eman dugula. Zeozer pixka bat serioago edo ezakit profesionalago bat egitearen alde. Hor duzue lana, viniloan da, zerbaitengatik? Fizikoan atera nahi genuen, eta gure ustez aukera bakarra zen CD-a ez da eramaten, kasetean pentsatu genuen ateratzea, baina azkenean gure ustez formatu ona da, ez dakit, visualki. Ez, azkenean gaur egun viniloak gero eta indar gehiago hartzen ari dela errango nuke ez, gure artean. Eta igual, akaso, kasetak gero eta gehiago ere ikusten hasi dira, norbait ere animatu izan da kaseta ateratzen. Baina, bai, atzera begiratzean, ze sentimendu emozio nagusi dituzue zuen ibilbidea ikusita ez? Ze sensazio sorarazten dizu ez, pensatzeak, 2008 batean sortu ginen, 2008 garren urtean gaude, hemen gaude oraindik, lanean gabiltza, ze sentimendu ateratzen zaizkizue horretan pentsatzean? Azkar pasa da, egia esan, 3 urte izan dira, baina bistatzera ere eman da, azkar eta luze, ezin zen galdera barkatu. Sentimendu dagokion eta ez nola... Zer sentimendu ez, sorarazten dizue ikusteak 2000 eta 2021 batetik honat egin duzuen ibilbide
horretan, ez? Eta gaur egun oraindik amets horretan segitzen duzuela, ez? Taldeak segitzen duela, lan berria atero duzuela, eta taldea ez dela hil. Bai, hasiera batean, intentzioa esan bezala da musika egitea, sortzea, probatzea instrumentu berriekin, zerotikan, ez, hastea, eta, bueno, hasiera batean geratzearekin, horrekin konformatzen ginen, edo, ez, normala den moduan, baina egia da, kontzertuak eman ahala eta jendeak zure izena ezagutzen duen heinean, pues, hasten zara pixka sinisten, gu ere talde bat gara, ez? Nik gogoan dut, Dababako Dabeltxek jaialdia, nintzako behintzat izan zela mugarri moduko bat, Txopet, Presidenting eta beste talde batzekin jo genuen, eta berrepente, sentitze duzu, estenatoki potente batean jotzea, zura besteak defendatzen, ostras, hor ni hartu nintzen, hemen zehola zerbait, ez? Edo, bueno, ordutik ere dugu laguntza, ezagutu ditugu. 2022. Bai, 22ko amaieran, bai, justo lehenbiziko lana atera horretik, ez? Eta, ostras, horrek ematen dizure motivazioa eta indarra jarraitzeko, eta egon gara, txek vital batzuk egiten, ez? Ari gara jotzen Euskal Herriko areto mitiko batzutan, kartela konpartitzen talde gustoko ditugun talde askorekin, jendeak ditzen zaitu jotzeko, ostras, derrepente, egia da ere, ez daukagula inongo aspirazio handirik, ez? Zentzu hortan, edo, konformatzen gara ere egiten dugunarekin, eta, pixkat ere eskufernoa jarri dugula, nahi nahi ez, gure egunerokoak, ez, lanak eta guztionek baldintzatzen du asko ere taldearen jardun. Baina oso kontentu gaude, ez? Gauden puntuarekin, esan bezala diskatera berri, letxe. Dala nola harritutak baita, harritutak ez, baina hori esan duzuna, eduki dugun erantzunagatik, erantzuna ez da, baina guk espero genuena, baina gehiago, bai. Eta eman dugu aukera, hori leku pila bat, jende pila bat ezagutzeko, eta harritutak, eskertutak esan dute, bai. Taldean pixkot gehiago sartuta, nola duzu taldea antolatuta, nork erabakitzen du zer taldean? Ez daukagu, jerarkia oso eskugogorra, baina, adibidez, konposatzerako garaian, daraman pisu gehiena Markel da, eta ez dakit, erabakiak egiteko garaian, guztion artean erabakitzen dugu, baina, ez dakit. Lider bat, esan beharko genuke, abesariak. Nik uste kontu honekin bastante demokratikoa da dena, egia da inertzia batzuk daudela taldean, izaerengatik ere, azkenan kuadriako lagunak izanik asko ezagutzen dugu elkarri, bakigu nolakoak garen norbera, eta, esan bezala, eta arrazentuta pixka eta horrekoan lehen esan duenarekin, ez? Nik esaterako denbora pila, denbora libre xente dakat, lan kontuengatik, ez dute denbora gehiago eskaini dizaki dela taldeari, bai konposatzerako orduan, bai igual elkarrizketak eta kontu hau egiterako orduan. Orduan horrek ere, emateite eskumena nola betetzeko tarte horiek, ez? Horregatik. Baina, nik uste gero erabakiak, más menos, irun artean egiten ditugula, ez? Kontzertuak lotzeko, hau bai, edo ez, ezakit, más menos. Baina, horrela izan da orain arte, baina, ez dakit. Ezagutzen ez zaituztenek, nola ze musika mota egiten duzuela errango zenukete? Bale. Ez dakit, uste dute rock alternatibaren inguruan gabiltzara, eta bestetan ez dut esan, baina uste dut power pop terminoa ere gustoko dudala. Azkenean oso poparen inguruan finkatuta gaudela, sortu ahotsen melodiak eta struktura, ez abesti guztietan, baina normalean abesten strukturak nahiko pop direla, baina soinuaren aldetik edo
ezagit, gitarraren soinuarekin eta horri agian rock gehiago da potentzia gehiago daukala uste dut, edo ezagit, influentziak punkarekin edo beste alberditakoak direla. Urte hauetan ikusita, errango zenukete zuen musika estiloa aldatzen joan dela, edo hasi zinenetik ibilbide berdina egin duzuela eta norabide berdinean zoaztela? Abestien, uste dut, Hughes-en abestien oinarria antzekoa dela, gure momentu guztietan, baina uste dut, zaiatzen garela abestien gauz alberdi edo gauza ezberdinak sartzen edo elementuak, eta gauzak pizkat gure oinarri horretatik ateratzea pizka bat. Ez dut uste estiloa asko aldatu denik, baina, bueno, probatu egin ditugu gauza ezberdinak. Eta letreri begiratuz, gai konkretuerik duzuela errango zenukete. Ze begiratzen egon naiz eta hau jartzen zuen. Eguneroko bizitzako pasarteak, bigarren erabezaroaren goraberak eta tabakoke artean murgiltzen zaretela. Bai, tabakoarena horre esango dut ja, erretzaile oia naizen denean, pues ja, gai hori ja alboratu dela. Baina bai, taldearen astapenetan edo, pues bai, pandemia osteko realidadea ere, ez? Zakit, posible zentartetan geratu lagunekin, latak hartu zakin non, zetarrenak itxita zeuden, eta, bueno, iruditegiare hortik sortzen da bizkate zerbeza, tabakoa talako topikoak. Baina, bueno, egia da, pues, bueno, egunerakotasuna eta guri gertatzen zaizkigun gauzei buruzko letrak diela, ez funtsean. Inongo, batzutan igual esplizituagoki edo literalagoak, baina oroar, bueno, bastante metaforikoak ere badirela nolabait letrak. Eta badago abestiren bat toki berezia duena zuen musika proiektu honetan? Badago kantaren bat bereziki maitatzen duzuena edo zuen kontzertuetan bai edo bai egon behar den kanta bat? Uste dut, orain arte dagoela bakarra izan dela kontzertu guztietan jo duguna, egun honak ez? Bueno, eta begiradak, vale, bi izango ziren. Biak, bueno, lehenengo epekoa, gure lehendabiziko irterakoak. Eta, ez dakit, ni egun honak kutuna daukat, abestia. Gure lehendabiziko bideoklipa izan zen baita, eta ez dakit, esan dugunaren hori, egunerokotasun hori, infantziako hori biltzen duen gure abesti ikonogarriagoa izan daiteke, bai, egun honak. Eta zuen kontzertuko kantak edo errepertoria nola aukeratzen duzue? Denboraldiaren arabera, adibidez azkenetan, espero gure azken lana aurkezten ari gara, eta, lan guztia ez, kantu bat izan ezik, instrumentala ez garari presentatzen, jo izan dugu diskatera aurretik, intro moduan, jotzen genuen, eta orain hori diska osoa presentatzen ari gara, abesti hori izan ezik. Eta bestalde, setlit eraikitzen dugu, pixka bat blokeetan banatzen, dinamismoa bilatzen, eta funtzionatzen dugula, hori. Ze harrera izaten ari da viniloak eta atera duzuen esperoan lan berriak? Momentuz 5 kopia saldu ditugu, bat oparitu, da momentuz, poliki, baina uste dut, redetan harrera ona izan duela. Momentuz fizikoki, behin ez, kontzertu batean saldu egin ditu, eta oraindik goiz da, hori baloratzeko. Baina,
nik uste ondo sartu dela. Bueno, momentuz intentzioa da hori, zuzenekoetan saltzea soilik, argi dago zergatik, eta baina, bueno, esan bezala bai, diskaren hori hartzuna positiboa, orain arte ez, ez dakit, espero genuna zen ala ez, nik espero baino, uste nuna baino harrera, ez dakit, hobeago izaten ari da egia esan, ez dakit, batzutan nire pensamendu intrusiboak etortzen zaizkit, en plan de, ez dakit, igual, ez da ezer egin hilabete honetan, eta atera den diska bakarra, ez dakit, baina, bueno, ondo, kontentu. Erranduzue eta nik hau ere begiratzen egon naiz kuadrillak zarete. Nola da kuadrillakoekin lan egitea? Ze, bueno, azkenean kuadrillan bai ongi lagunak zaize trago bat hartu tal, baina azkenean lanean zabiltzanean eta zerbait aterera behar denean laguntasun horren liskarrak badaude? Zu herrian zaudela. Generalean oso ondo, oso ondo. Behin batean edo izan dugu elkarrizketa bat serioagoa, beste batzu baino. Eta ez dakit gure laguntasuna bitartean izan da, positiboa da, orokorrean, baina hori pixka bat ez dakit, beldur garen gure lagun erlazioa bai, aldatuko den edo ez, konfliktoren bat egongo joder, ez dakit. Egongo balitz. Egongo balitz. Hau gero apaindu, favorez. Joder, ¿qué iba a decir? Bueno, azkenean normalean ondo doa, gure erabakiak hartzeko dena eta gure erlazioa, baina egia da, nahiz eta lagunak izan, azkenean dira alberdi batzuk taldea izatean, lana egitea direla bezalakoak. Eta hor ikusten da ezberdina dela, gure erlazioa lan modukoan jartzen garenean, ikusten da nola bakoitzak lan egiten duen agian ezberdin. Lagun bat lagunen erlazioan ez zara kontzientea nola egiten duen lan, baina gero, normalean ez ditugu arazoak izan. Baina hori, desberdina dela, ikusten dela. Banatzen badakizue pertsonaletik, lanetik pertsonalera badakizue tartea jartzen eta ez? Ikusten nahi naizen ez, zuen erantzunetan errango nuke ez, azkenean badakizuela ez? Bai, nik uste ari garela ikasten, hori egiten, eske orain arte ez dugun lanik egin elkarrekin. Bueno, bai, igual noiz baita erabaki abertzea faldu, baina ja lanean egon da, eta txantxak aparte. Ere ari gara ikasten Irun aldarri ezberdinak ez, edo parte ezberdinak edo, zenbatera, zakit eta, bueno, komentatu izan ditugu, ere gure lehenesteko azkenan laguntasunaz. Hau ez, lana bada, baina egia da, ez gara erotuko taldearekin, profesionalki ez dugu ambizio handirik, orduan nik uste lehenetsiko dugula eta lehenesten dugula gure laguntasuna eta pixka zainketa hori, dela oso importantea. Bai lagunak garen enean, bai nahi dugulako horrela funtzionatu. Eta ez gara hemen hasiko nik uste inongo zearekin, orduan, jazta. Osa, guai. Hau ikusten dagoenak ikusiko duzuen entsaio lokalean gaudela. Konstanteak zarete entsaioekin? Konstante xamarrak. Astean behin edo saiatzen gara ensaiatzen. Ez zuzenekoak kontzertuak daudenean, igual pare bat egiten edo konposaketa garaian gaudela, igual ensaio egunak diferente planteatzen, baina bai, zentzortan rutina hori badugu, horrek ere elikatzen durako taldea nola gaitez. Zakit. Azken aldean, Nafarroan ikusi da ez, musika taldeak gora egin dutelan alde batekan edo bertze batetik
Zerrango zenukete bere isten zaitu ez dela bertze talde batzuetatik? Edo zer du berexi Juzek bertze talde batik ez duena? Aldera zaila. Musika estiloa errango zenukete dela bertze batzuek ez duten estilo hori, akaso ez dakit Nafarroan erresa den aurkitzea horrelako estiloa jotzen duen bertze talde batzuk, edo azken aldian ez dakit bertze estiloetara ohitu garela gehiago eta ez dakita. Ez dakiz erantzun. Bai, bueno, hagan talde influentziak ezberdinak direla, uste dut. Talde antzekoak, antzekoenak ikusten dut haien referentziak ezberdinak direla, uste dut, gureak baina. Borla, adibidez. Bai, esan dezake Thatchers edo Borla edo gu, soinu antzekoa daukagula, baina orain ezagutzen ditudala Borlaga eta Thatcherseko komponenteak. Badakit haien musika guztuak eta antzekoak baina ezberdinak direla uste dut. Eta hori azkenan ikusten da egiten dugun musika. Zerronka edo oztopo izan dituzue taldearen ibilbidean? Eramatzen zuen urte hauetan lanean, errango zenukete izan duzuela, zerbaitek erran dizuela, hasta aquí. Momentuz ez, hasta aquí ez, momentuz jarraitzen goaz. Baina, nik uste hori, lana eta talde bat hori, denbora banaketa eta denbora libre horren deskonpentsazioa guren artean, pixka bat, ez kritikoa momentuz, baina pixka bat puntu bero hori sortatzen duela. Baina, hori izango zen gure mugarik handiena, eskaini ditzagoken denbora librea, gure denbora librea, bai. Errango zenukete taldeak aurrera jarraitzeko laguntzarik dagoela? Ez dute naiz ekonomikoa zizketan ari, baizik eta kontzertuak eskentzerako orduan errango zenukete laguntzarik dagoela, lekuak badaudela kontzertuak emateko, ze azkenean aitzongi, zuek hemen zaudete, ensaiatzen duzue, zuen lanak ateratzen dituzue, baina kontzertuak ematen ez badituzue ere, horrek ere zueri motivazio puntu hori kentzen dizuela errango nuke, bai zueri eta bai nik uste talde guztiei. Errango zenukete hemen gure Euskal Herrian, Nafarroan, laguntza hori badagoela? Edo lekuak badaudela kontzertuak, horrelako kontzertuak emateko, ez azkenean, arra bezala, tal jiki bazarete, ez duzue ikaragarrizko showa ematen, ez zarete ez bat 15.000 persona sartzen dituela, ez? Igual ere ez duzuela nahi horrelako ezer izan, baina errango zenukete talde txiki horientzat lekua dagoela gaur egun? Nik bueltatzen ez pixkat Iruñako errealitatera eta egiten dugun musikara, eta egia da objektiboki sortan dia eduki dugula orain arte. Ditugolako inguruan edo sortulako ekosistema moduko bat, zeinetan elkarri laguntzen diogun asko, eta melen aipatu nahi dut, Borla, Thatchers esan bezala, eta jende guzti hauek lagundu digute pila, kontzertuak antolatu eta jotzelako orduan. Horretaz aparte, eta zentzu hortan eskerronekoak gara, eta amen, horri, ez dugu laguntza hori ukatuko egia da. Baina, horretaz aparte ere, jendeak deitu izan gaitu beste tokitatik, eta igual sare autogestionatu gaztetxe txosna horren bueltan, ez? Zergatik guri eta ez besteei, ez dakit, zehozerrongo da, ez? Igual gure musikan, merituren bat ere izanen dugu, ez? Ez bakarrik. Ulertzen dut azkenean ere Euskal Herrian talde pila hau dela, guk ere pop-rock egiten dugula, eta asko egin den generoa da, 3 gizon gara,
musika antzekoak egiten, orduan hor baude muga struktural batzuk nik uste eta ongi, normalen moduan. Baina, bueno, alta guztiz ere, pues hori, bai sentitu izan dugula laguntza hori, edo babes hori, nolabait, ezakit. Baina beti edo jaukera guztiak hori leku autoikustutakoak izan dira. Laguntza ofizialak gutxi. Bai. Baina aukerak izan ditugu, jotzeko, izaten ari ditugu, eta bai, batik. Eta nik uste ere badagoela, pixkat errazionatuta Iruñako kontu honekin, hori badago nolaiteko fokua edo behintzat undergroundean edo musika independientean Iruña, ez? Jo, berriz ere Iruña, eta ja talde pila esan bezala, Borla, Gil Mafia, Jofe, eta horrek ere kokatzen ez du mapan. Eta igual Bizkaiko batek igual erromantizatzen dut, ostras, Iruñako, ez, como euskaldun hauek ere dago, como faktore hori de Jose Meritua, ez dakiz zer. Igual horregatik ere, euki dugu, ari gara eukitzen bizkat nola egiteko oi hartzun apal hori. Ez dakit. Bai, Nafarroarekiko eta Iruñarekiko badago alako, ez, euskaldun artean nola egiteko, ez dakit, begirunea. Gukaldi berean iparraldekoekiko, eta horre repurzitzen dira mila zera, baina, bueno, sin más. Baina, gure musika ongi dagoela, eta sinisten dugula egiten dugunean, eta etorriko dena are hobeago izango da. Lehenago, entzun dizuet erraten daba, eta horrelako kontzertuak emateko lekuak, ez? Orain arte, zein errango zenukete izan dela zuen lekurik garrantzitsuena edo kontzertu bat eman duzuena, eta horregatik aparte, ze kontzertu izan da zuentzako goxoena, igual garrantzitsuena izan den hori ez da zuentzako igual azkenean izan goxoena, edo sentimendu berexia duzuen kontzertu bat. Ja. Bakoitzak bota ezala bere kutxunena. Bueno, importantena, ez dakit, nintzat tatxesekin joan honean Donostin, ostia, jende pila etorri zen, gu ikustea, tatxes ikustera, baina bertan ziren. Oso hasieran izan zen, gainera. Bai, 2023. Eta ez dakit, garrantzitu dena, ez dakit nola esan dezakegun. Baina nire kultuna, bueno, esango dugu bakoitza. Bai, behar bada... Deustuko gaztetxean. Ez dakit, bertan zegoen giroa, etxean bezala jotzea izan zen. Eta, bueno, horrokorrean, joaten garen toki guztietan jendea oso jatorra da. Baina ez dakit, deustukoa beste... Magia, gau hartan. Beste magia, zegoen, bai. Eta orain zer? Taldeak jarraituko du, eta zei bilbidei jarraituko du taldeak hemendik aurrera? Momentuz diska aurkeztu, ea 200 biniloa saltzen ditugun. Eta momentuz bertan gabiltza, pizkanaka baita abesti berria konposatzen. Eta hori, gelditu ezin. Pizka bat ritmoa jetxi dugu, orain, hori, diskaren direktua prestatzen, kontzertua bilatzen, eta ekoizpen ritmo hori pizka bat gelditu dugu, baina aurrera dijoa, ez? Nire aldetikan eskerrik asko. Zuri. Eta ea kalean ikusten dugun elkar, eta zuen kontzertu batera joateko aukera dugun. Eskerrik asko. Lagun bat hurbildu nahi asko maite nauena
nire alboan egun da gau horregatik egingo zuten euri putzuak urri puztietatek eskapatuz goaz baina orain bazoaz non gordetzen zaituzte zerkaterekin oroituko alzara noiz bat nirekin golpe bat maldan gora auspoz ongi nabil piztua ahoan amorru oiua non gordetzen zaituzte zerkaterekin oroituko alzara noiz bait nirekin Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.